junginan, Berriozabalaletara junginan, gure isiko bat ikustera, gaixo zeolako, eta bueltan, basarri ja hartuta zegoen. Milizianos, gudariz, eta ez dakit zer. Eta gero, han esan zen, nik etunean etxeita amai, etorri die Agirre, presidentia, Agirre, eta gobiernua, juntzala area, basarri hartara. Da, utzi zen, han sakuak, arrozakuak eta lentejak eta, bueno, danetik. Eta orduan, nire aizpa sarrena, zane, pizkate, bueno, deskarada, ez dakit nola esaten dan, Ni beti atzien, beti beldurrez, da, nire aizpa, ¡qué sinvergüenzas! Se han metido en nuestra casa. Bea, zera, milizianoa eta soldauai, esaten. Esan zion, chavala, si te doy una torta, vas a ver. Eta gure amak, no ven, son niños. Eta orduan ertentzun gudari bat. Euskalduna. Gudari jazien euskaldunak. Eta ertentzun da, esan zion gure amai. Obedezue hemendik jutia. Hemen frenti epini dugu. Hemen leio guztietan, metralladorak, eta obedezue hemendik aldeitia. Eta entxortara begira. Entxortara begira, dana.